Espazio vektorial batean ezinezkoa da oinarri bat deskribatzea. Eta segun eta zein den oinarria, ba, izango ditugu vektore baten osagaiak eta matrizien elementuak. Oinarri aldatzen badugu, vektoreen osagaiak aldatuko dira eta matrizien elementuak ere. Interesantea da aztertzea nola aldatzen den oinarri aldaketa batean, nola aldatzen diren, bai, vektoreen osagaiak eta matrizen elementuak, eta hori da hemen deskribatuko duguna, azalduko duguna. Gure helburua ez da izango frogak egitea, gure helburua izango da rezetak argi ustea eta metodologia argi ustea. Hau da, demagun oinarri bat dugula. Oinarri hau, horretan, psi vektoreak ditugula, n vektoreak, eta normalen izaten den bezala, oinarri hori, oinarri ortonormala dugu. Orduan, oinarri horretan, guk edozen vektore bat deskribatu dezakegu, adibidez, psi uin funtzioa, espazio vektorearen vektorea izango dana, era honetan, oinarri horren kombinazio lineala bezala jarri dezakegu, da CI, phi. Eta CI horiek dira, vektore horrek dituen osagaiak. Era berean, oinarri horretan guk deskribatu dezakegu U matrize baten elementuak. Zer esanik ez? Esan dugun bezala, oinarri hori aldatzen badugu, beste oinarri batera, baita ortonormala izan daitekena, guk beti aukeratu dezakegu oinarri ortonormal bat, orduan, vektore berdin horren osagaiak diferenteak dira. Orduan, beste oinarri batean gaudela adierazteko prima baten bidez adieraziko dugu, eta osagaiak diferenteak izango ditugu, CI prima, psi prima. Eta zer esanik ez, matrizen elementuak ere diferenteak izango ditugu. Claro, guri interesatzen zaiguna da nola erlazionatzen diren, aztertzean nola erlazionatzen diren, osagaien aldaketa, edo matrizen elementuen aldaketa, eta zer esanik ez, erlazio hori, oinarrien elementuen arteko erlaziorekin egongo da, erlazionatuta bera, ez? Orduan, hemen gure helburua izango da aztertzea ematea halako errezeta batzuk, aztertzeko, gogoratzeko, nola aldatzen diren vektoren osagaiak eta matrizen elementuak oinarri aldaketa baten. Bueno, horretarako. Emagun, lehenengo eta behin, oinarri berria dugula, eta oinarri berri horretan, psi i prima horiek, deskribatu dezakegula, oinarri aurreko oinarrian, beraz, era honetan. A, I, J, psi, J. Orduan, horrekin egingo duguna izango da, deskribatuko dugu T matrize bat. Honekin eraikitzen dugu T matrize. Non T matrize horren I kolumnan dauden osagaiak dira psi prima vektoreak aurreko oinarrian duen osagaien berdina. Hau da, hemen sartuko litzateke beraz, lehenengo A, I bat, A, I bi, eta horrela azkenekor arte. A, I, N. Beraz, horrela egin behar dugu kolumna guztiekin. Beraz, lehenengo kolumna izango litzateke psi bat prima horrek dituen osagaiekin osatutako kolumna. Beraz, izango litzateke A bat bat, A bat bi, horrela azkenera arte. Eta horrela, bat N. Eta horrela, kolumnaka osatzen goaz, hemen txaukagun matrizea, T matrizea. Azkeneko izango litzateke N garrena. Beraz, A, N bat, A, N bi, eta horrela azken arte. Hau da, kolumnaka jartzen ditugu vektoren osagaiak, vektore berrien osagaiak, aurreko oinarria. Bueno, era horretan beraz eraikitzen dugu T matrizea.
eta hau horrela eraikita, orduan, pizka bat, gora eramango dugu, orduan, ondorengo erlazioak ditugu. Lehenengo eta behin, vektore daukaten erlazioa, pizka bat, gora eramango. Lehenengo eta behin. Vektoren erlazioa, vektoreak, vektoren osagaiak. Psi da vektorea lehenengo oinarrian, da berdin T matrizea bider psi prima. Psi prima dugu vektorea, baina oinarri berrian. Eta horrek ze esan nahi du. Horrek esan nahi duena, zera dugu. Hementxe daukagun. Psiren osagaiak, C1, C2, adierazita lehengoko oinarrian, dira berdin, aurrean definitu dugun T matrize hori, bider oinarri berrian ditugun osagaiak, C1', C2'. Normalean, gertatzen dena da kontrakoa, ez? Agian hauek ezagutzen ditugula eta hauek direla deskribatu nahi ditugunak. Bueno, horretarako, honekin erlazionatutako, orduan bakarrik egin baduguna da, T- batekin biderkatu eskerrean, eta orduan lortuko duguna da, honekin lotutako erlazioa, psi prima dugu T- matrizea bider psi. Beraz, erlazio berdina daukagu, baina T- batekin. C1', C2', eta horrela guztiekin Cn' da berdin T- matrizea bider C1, Cn. Beraz, hau da nola aldatzen diren vektoreak. Gero bestaldetik, nola aldatzen diren matrizeak? Matrizeak ere, hau da ondorengo, hau da erlazioa, matrizeak nola aldatzen diren, aztertzeko. Bueno, matrizeak era honetan aldatzen diren. Oinarri berrian daukagun matrizearen adierazpena da T-1, hau da matrizea, baina aurreko oinarrian adierazita, U bider T. Eta antzeko eta era berean, hortik U askatzen badugu, daukaguna da T, U', T ber -1. Beraz, hauek dira buruan eduki behar ditugu. Nola definitzen den? T matrizea eta holan definituta, buruan eduki behar ditugun erlazioak da hau, eta nola ez, matrizeak nola aldatzen diren. Gauzak idea finkatzeko, nire ustez oso erabilgarria izan daiteke, adibide baten bidez, hementxe adierazitakoa berriro azaltzea, ezta? Horretarako. Demagun ondorengo adibidea dugula. Hau dugu oraintxe, egingo duguna da adibide konkretu batekin azalduko dugu. Adibidea. Demagun, esan dugun bezala, daukagula bi bider biko espazio vektorial batean gaudela, beraz, aurreko oinarria dela psi bat, psi bi, zer esanik ez ortonormala dela, eta daukagula U matrize bat, eta U matrize hori dugu hauxe. -i, i, 0. Eta orain, egiten dugu, oinarriaren aldaketa bat. Egiten dugu, beste oinarri batera pasatzen dugu, eta oraintxe daukagun oinarria, diferentea dugu, eta era honetan erlazionatzen da, oinarri berria aurreko oinarrien funtzioan. Zati erro bi, psi bat, gehi i, psi bi, eta, psi bi prima, da bat zati erro bi, fi bat, minus i fi bi. Hau da daukagun oinarri berria. Eta egingo duguna oraintxe da oinarri berri horrek, aurrekoarekin, definitzen duen T matrizea eraiki. Horretarako egin behar duguna da
kolumnaka, jarri behar dugu hauek osatzen duten aurrekoaren funtzioan osatzen duten kolumn osagaiak. Hau da, lehenengo vektorearen osagaiak dira bat zati erro bi eta i zati erro bi. Eta bestearenak dira bat zati erro bi eta minus i zati erro bi. Oso ondo. Hau da daukagu. Ordan, gure helburua izango da deskribatzea U matrizea, deskribatzea oinarri berri horretan. Beraz, gure helburua izango da kalkulatzea zein den U prima. Bueno, horretarako U prima, uruan eduki behar duguna, U prima hori dala T minus bat, beraz, T-ren alderantzizkoa bider U bider T. Beraz, ezinbestekoa dugu T-ren alderantzizkoa kalkulatzea. Beraz, hori izan beharko da gure lehenengo helburua. Lehenengo helburua izan da T zehaztea. T-a zehaztuta daukagu. Oraintxe egin behar duguna da T-ren alderantzizkoa kalkulatu. T-ren alderantzizkoa da bat zati T-ren determinantea eta adjuntoaren iraulia. Oso ondo. Lehenengo eta behin kalkulatuko dugu T-ren determinantea. Azten gara biderkatzen, ordan daukagu minus i zati bi, minus i zati bi, minus i. Beraz, badaukagu T-ren determinantea. Eta ja horrekin ja eraiki dezakegu zein den T-ren alderantzizkoa. Zuzenean, T-ren alderantzizkoa daukagu bat zati minus i, eta orain, kalkulatzen dugu haren adjuntoa, beraz hasten gara, lehenengo elementua da minus i zati erro bi, honena da i zati erro bi, baina beste minus batekin, honena da bat zati erro bi, baina minus batekin, bat zati erro bi, eta azkenik daukagu hause, bat zati erro bi dana, eta oraindik geratzen zaigu horren iraulia kalkulatzea. Lehenengo eta behin, hementxe daukagu, irekin biderkatzen badugu, daukagu i. Osondo, oda biderkatzen, minus i zati erro bi, minus i zati erro bi, minus bat zati erro bi, eta bat zati erro bi. Eta dana bideri biderkatzen badugu, ja azkenik ja badaukagu T-ren alderantzizkoa. Hau bideri, daukagu bat zati erro bi, minus i zati erro bi, bat zati erro bi, eta azkenik daukagu i zati erro bi. Oso ondo, ja badaukagu beraz T-ren alderantzizkoa. Eta orduan, U prima hori kalkulatzeko, geratzen zaiguna da, hiru matriz hauen arteko biderkaketa egitea. Orduan, gora ematen dugu, daukagu beraz, U prima daukagu T-ren alderantzizkoa, eta T-ren alderantzizkoa daukagu hau bat zati erro bi, minus i zati erro bi, bat zati erro bi, i zati erro bi. Osondo, eta gero daukagu hemen, egin behar dugu bider U zen 0, minus i 0, eta azkenik daukagu T bera. Eta T daukagu, mentxe daukagu bat erro bi, daukagu bat erro bi, i erro bi, minus i erro bi. Lehenengo eta behin, gauza bat, aipatu behar dugu, T-ren alderantzizkoari buruz. Fijatzen bagara, T-ren alderantzizkoa aztertzen badugu, hause dana, T-ren alderantzizkoa, beste kolore batekin azalduko, T-ren alderantzizkoa, zuzenean dago T-rekin erlazionatuta. Kasu honetan, T-ren alderantzizkoa da T-ren adjuntoa. Hau da, T-ren irauliaren konplexu konjugatua. Ikusten baduzue, honen iraulia da bat zati erro bi,
zati erro bi, eta gero hementxe geratzen I zati erro bi konplexu konjukatua minus I zati erro bi, eta honena geratuko litzaigu I zati erro bi. Ikusten duzuenez, erlazio hause betetzen dala. Eta erlazio hause betetzen duen matrizeak, matriz unitarioak dira. Eta izatez, unitarioak, izatez, bi oinarri ortonormalen arteko matrizeak unitarioak ditugu beti. Eta hau buruan badugu, ez dugu zertan eta alderantzizkoa kalkulatu behar. Zuzenean, irauliaren konplexu konjukatua edo adjuntuaren berdina dugu. Hau da, ditugun oinarriak ortonormalak baditugu, aldaketaren matrizearen alderantzizkoa adjuntuaren berdina dugu. Oso erabilgarria den erlazioa dugu hause. Eta guk normalean oinarri ortonormalekin lan egiten dugu. Beraz, hau kontuan hartzeko erlazioa dugu. Bueno, jarraituko dugu gure adibidearekin. Beraz, hementxe egin behar duguna da, txakon biderkaketa hause egin. Lehenengo egingo dugu, bi hauen arteko biderkaketa. Bi hauen arteko biderkaketa egiten badugu, dago hause bidera hause dugu minus bat zati erro bi, dugu hause bidera hause dugu minus bat zati erro bi, hau bidera hau dugu I zati erro bi, eta azkenik daukagu I zati erro bi. Eta hau biderkatu egin behar dugu honekin. Bat zati erro bi, minus I zati erro bi, bat zati erro bi, I zati erro bi, horrekin. Biderkatzen badugu, geratzen zaiguna da, hau bidera hau egiten badugu, horrekin geratzen zaiguna da, bat. Hau bidera hau egiten badugu, minus bat biren, eta hemen bat biren, 0. Eta hau bidera hau egiten badugu, dugu baita 0, eta hau bidera hau egiten badugu, geratzen zaiguna da minus bat biren, eta beste minus bat biren, minus bat dugu. Bueno, diagonala geratu zaigu. Bueno, izatez, ez da kasualitatea izan. Zeren eta, hasieran, aukeratu ditudan oinarriak, ez dira edozein batzuk izan. Hau da, kalkulatzen baduzue matriz honen autobalioak bat eta minus bat ateratzen dira. Bitu, justu dira diagonalean atera zaizkigun elementuen berdinak. Eta hauek dira autofuntzioak, matriz honen autofuntzioak. Orduan, zer esanik ez, oinarri honetan adierazita matrizia diagonala izan behar du. Bakarrik hementxe egin duguna izan da, aldatu matrizen adierazpena oinarri berrian adierazi eta ikusi benetan ea hori lortzen dugun, ez? Eta zer esanik ez, lortu dugu eta oinarri berrian dakiguena hasieran genekiena, ez? Baina oinarri berrian matriz hause diagonala da eta diagonalen agertzen diren elementuak autobalioak berdinak dira. Orduan, adibide honetan ikusi dugun arabera eta hori da buruan geratu behar zaigun gauza da. Lehenengo eta behin ezinbestekoa da oinarri aldaketaren matrizia eraiki. T deitu dugu. Eta kolumnaka osagaien berdinak ditugu. Eta horrek markatzen du, horrekin erlazionatu ditzakegu vektoren osagaiak oinarri batean eta bestean. Oso erraz matriz honen biderkaketak eginez. Eta, bestaldetik ere, beste erlazionek markatzen du nola erlatzen diren matrizen osagaiak. Erlazio hauek oso erabilgarriak dira, batzutan oinarri aldaketak ezinbestekoak dira eta derrigorrezkoa da jakitea nola aldatzen diren matrizen elementuak edo vektoren elementuak.